Bale, egunon guztioi, nire izena Naiortite Zarate da, eta gaur ikasketa amaierako lana nator aurkeztera. Nire proiektua aterpetxe sozial bat izango da, eta hau mendia azpian agertzen denez, eta etxe sentsazio hori lortu izan nahi dudanez, Leizetxe izena jarri diot. Leizetxe proiektu hau hobetu ulertzeko pixka bat hasiko gara testu inguruan jartzen, gero honi buruz analisia egingo dizuet, ideian sartuko gara eta azalduko dut gainetik, eta honen ebazpen batzuk esango ditut. Azkenik, giroa erakutsiko dizuet eta nire proiektu honen ondorioa. Beraz, hasteko esatea nire proiektua Atxuriko auzoan garatzen dela, hau izango litzateke, Atxuri Bilboko auzorik zaharrenetariko bat da, eta hemen ikusi genezake Atxuriko estazio zaharra, Alde Zaharra eta Abandoko gaur egungo estazioa. Hemen ikusi ditzazkegu bebai Atxuri Zaharreko argazki batzuk. 2008an Atxuri alboan zegoen mendizka batean urbanizatu egin izan nahi zuten. Hemen ikusi alden bezala, etxe bizitzak eraiki ziren eta hemen egongo litzateke gaur egungo Atxuriko kiroldegia. Hau izango litzateke proiektu finala eta sobrako espazioekin parkea egin zuten. 2 urte ostean, honen aurrean jolasteko aterpe bat egin zuten. Zer gertatzen zen, gauetan bazetoztela etxegabeko pertsonak ona lo egitera. 2022an, pasaren urtean, zonalde hau hezitu zuten, eta ikusi dezakezuen nola auzokideak atera ziren protestatzera. Hemen irakurri alden bezala, dormimos aquí por falta de albergue, arazo honi soluzioa ikusi diot, eta beraz, erabaki dut, aterpetxe bat egitea pertsona honentzako. Behin hau jakinda, ikusi dezakegu, pixka bat zonaldea nahiko urbanizatua dagoela, eta eraikin publiko bakarra, hau izango litzateke gure kiroldegia. 2 zonaldetan banatzen dela, bekoa igerilekoa eta goikoa gimnasioa. Gimnasioa ez da asko erabiltzen, eta gainera zonaldeko analizia egin ostean ikus dezakegu nola hainbat gimnasio agertzen diren honen inguruan. Barnea ikusteko pixka bat bebai, ikusi dezakegu nola igerilekuak garrantzi handia hartzen duen eta gimnasioa pixka bat txiki geratzen den. Beraz, nire proiektu honen proposamena gimnasioaren goiko zonalde honi erabilera aldaketa bat egitea da eta aterpetxe berri hau sortu. Beraz, hau egiteko, pixka bat ikusi dut eraikinaren baldintzaileak eta ze gauzetan fijatu ahalko nintzateken, adibidez, ikus dezakegu irudi honetan nola aireztapen eta argiztapen naturala hemendik sartuko litzatekela bakarrik, hemen egongo litzateke gure igerilekoa eta goiko zonaldea, eta hemen leihatilaren zonaldetik sartuko litzateke bigarreneko argiztapena. Bebai aipatzekoa da, zonalde honetan, bigarren solairuan dagoela gehigarri bat, non zorur arte ez denez, zapaira arte ez denez heltzen, ezingo litzateke hemendik zabalerarik egin. Gero, zutabeen eta instalazioen distribuzioa ikusi du pixka bat kontuan izateko, eta aipatzekoa da bebai hemen ikusi alden berde zonaldea goikaldeko mendi bat kokatuta dagoela. Behin analizi hori eginda, erabiltzaileen analizia egin dut. Erabiltzaileen barruan antzekotasunak eta desberdintasunak jarri ditut. Adibidez, eduki alduten beldurra, herrimina, edo kultura ezberdinak, ideologia ezberdinak eta bar. Hauekin, aterpetxearen beharrak atera dira. Eta nahiz eta guztiak kontuan izan ditudan, 3 hauek iruditu zaizkit garrantzitsuenak proiektu hau ondo garatzeko. Direla, eduki alduten barneko kidekotasuna, elkar bizitza eta izan aldituzten desadostasunak barruan. Honi konponbidea jarri ahal izateko komunikazio gela sortu dut. Eta zelan egin genezake erabiltzaileak komunikazio gela honetara heltzea? Ikusi aldenez, bozetu honetan, gutxinaka espiral modura helduko lirateke erdialdeko zonalde honetara. Gainera, gero bigarren irudian ikusi alden moduan, berdin du ze puntutatik ikusiko zenuke proiektua, inzitazio hori ukiko zenuke erdipuntura heltzera. Gainera, ikusten da nola proiektu osoan
erdipuntu hau besarkatuko lukeen eta zonalderik garrantzitsuena bihurtzen da holan. Beraz, distribuzio definitiboa azalduko du pixka bat gainetik eta gero detaile batzuk esango ditut. Hau izango litzateke distribuzio generala, non harrera goikaldean egongo litzateke, hemendik jaitsiko ginateke zein eskailera edo igogailutik, eta lehengo puntura helduko ginateke. Panela. Hemen, egungo lana, aktibitateak edo eta abar, aurkitu ahalko litzateke eskegita. Hau alde batera utziz, harrerara helduko ginateke, non eraikin publiko bat izan da egongo litzatekean langile bat, gestio guztiak erabiltzen, eta hirugarren zonaldean biltegia eta hemen komuna izango lukete bere erabilerarako. Jarraitzen ikusi dezakegu laugarren puntua egongela txikitsu bat modukoa izango litzatekela eta itxita irudikatuta dago. Zergatik badaelako zonalde deskantzu eta intimo bakarra. Bebai, badauka beste opzio bat, non ateak zabaldu ahalko lirateken eta hemen dagoen patioaren leihoa zabaldu ahalko litzateke eta altzariak mugikorrak direnez, zonalde zabali hori guztia edukiko genuke egongela zabal bat izateko. Egongela alde batera utzi helduko ginateke zonalde garrantzitsuaren jolera. Zonalde honetan bi norabide hartu ditugu. Lehengo sukaldera, 5. puntua ikusi genezake nola sukalde baten beharrak dituzten, eta gero eta sakonago sartzeakoan helduko ginateke proiektu honen puntu garrantzitsuenetariko batera. Izango litzateke pizarra bat. Pizarra honetan erabiltzaileek beraien janariak eta beraien planina edukiko zuten. Zergatik garrantzitsua iruditzen zait puntu hau? Lehen esan dudan bezala, erabiltzaileek kultura eta ideologia ezberdina izan da, polita irudiko litzaidake, bakoitzak janari ezberdin bat prestatzen egunean, komunikazio hori bermatu ahal izateko eta bizikidetza hori lortu ahal izateko janariaren bitartez egin ahal izateko. Beraz, puntu hau atzean utziz, komunikazio gelara helduko ginateke, non aretoa deitu dudan, eta bi zonaldetan banatzen da. Lehenengoa izango litzateke jangela zonaldea eta egoteko zonaldea. Jangela zonaldea, lehen oraintz bertan aipatu dudan janariarekin lotuta, eta bebai iruditu zait egokia komunikazio gela jangela zonaldean jartzea, ze normalean gu familian gaudenean, momentu hori erabiltzen dugu gure artean komunikatzeko eta gauzak kontatzeko. Gainera, ikusi alden bezala, altzari guztiak oktogono forma hori daukate proiektuarekin bat egiteko, baina bebai erdipuntura begiratu ahal izateko eta haien begiradekin komunikazio hori bermatu ahal izateko. Jangela alde batera utziz, informatika gela pasatuko ginateke eta informatika gelan bakarrik gestioetarako eta beraiek beharko lituzketen gauzetarako erabiliko luketen. 8. puntua garbitegia izango litzateke, bi zonaldetan banatuta garbigailuak eta zikatzeko lekua, eta azkenengo zonaldea, beheko hau, oktogonaren azkenengo zonaldea izango litzateke egoteko leku hori, non bebai ahalko luketen, baina ez da hori bere garrantzi nagusia, baizik eta komunikazio hori bermatzen jarraituz jan izan ez ezik, beraiek jaten egon ez izan ezik, barkatu. Oktogono mentatik aterata, arkitzen dugu bigarren terraza, bigarren proiektu honetako terraza, non bi ibilbide bereizten diren. Alde batetatik aterako ginateke emakumeen geletara eta hemen gizonen gelera. Biak funtzionamendu berdina daukate, beraien oheekin, aldagelekin markatu eta komunak. Gizonena berdin funtzionatuko luketen, logelak, aldagelak eta komunak.
Eta ikusi daiteke nola proiektuaren osotasunean, nola komunikazio gela garrantzi handia hartzen duen, eta badirudi gela guztiak hau besarkatzen dutela etxekotasun eta berotasun sentsazio hori sortu ahal izateko. Behin distribuzioa azalduta, pixka bat detail batzutan sartuko naiz, adibidez, lehen aipatu dudan moduan, erabilera aldaketa ematen delako proiektu honetan. Beraz, hau gauzatzeko, lehengo konexio ibilea moztea erabaki dut. Horretarako gaur egun dauden eskailerak kenduko dira eta lurraren jarraikotasuna emango da, hemen ikusi alden bezala. Sarrera, lehen aipatu dudan bezala, goikaldean egingo da, hemen ikusi dezakegu nola egongo litzateke fatxada, hemen azpian gaurko kiroldegiaren sarrera eta goikaldean egongo litzateke parkea eta sarrera, hemen ikusi genezake nola izango litzateke on funtzionamendua, eta bebai aipatzea erabiltzen dela, aprobetxatzen dela zonalde honetako aterpea, Bilbo leku euritzu bat denez, hemen jartzeko esaulki publikoak. Parkeari buruz hitz egin da, hemen ekartzen dut parkearen diseinu proposamen bat, non proiektuarekin bat egin dadin oktogonoa erabiltzen da, ikus genezake nola beko zatian gaur egungo kiroldegiaren sarrera egongo litzateke, eta oktogono erdi honetan edukiko genuke hemendik eskailerak eta hemendik igogailua. Hemen ikus genezakegu bi terrazak eta gero parkearen distribuzioa. Behin konexio ibilia moztu izan da, ikusi dezakegu bebai konexio bisual bat eukitzen jarraitzen duela. Begirate hau nahiko proposa da argi hori aprobetxatu ahal izateko, baina aldi berean konexio bisuala mozteko egurrezko lamak jartzen dira. Konexio alde batera utziz argiari buruz hitz egin da, gela guztiek argiztapen, beharrezko argiztapena eta beharrezko aireztapen naturala izan dezaten, bi patio gehitzen dira hemen ikusi alden bezala. Eta hemen ikus genezake nola izango litzateke bere funtzionamendua. Hemendik argi naturala sartuko zen, alboetatik aireztapen naturala, eta azkenik aterpea izan da patioak ez lirateke bustiko. Bebai aipatzea, aireztapen hibridoa egin dudala, ze badaude zonalde batzuk, adibidez, komuna eta garbigela ez dela guztiz aireztapenaz heltzen, beraz, aprobetxatu da aireztapen hibridoa egiteko zonalde generalean eta aireztapen zeukaten lekuetan hori egiteko. Pizka bat gainetik komentatzeko, zutabeen disposizioa nahiko arraroa zenez, hemen espazio gutxi geratzen zenez, saiatu naiz, hemen oheak enkajatzen eta espazio libreak usten arbairu individualak egin nahi izateko. Begibistan geratzen diren zutabe bakarrak hemen aurkituko lirateke eta saiatzen da oktogonoa bi puntu hauen erdigunean jartzen, eta gainera sentsazio hori gehituko da hemen jartzen esaulki general bat, erdiko esaulki bat, non borobil sentsazio hori edo besarkada sentsazio hori gehitzen duen, eta pixka bat zonaldea harmonizatzeko. Gero pixka bat aipatzeko eraikin publikoak izango direnez biak, pasaden eraikineko instalazioak erabiliko dira, aprobetxatuko dira, elektrizitatea izan ezik, izango du bere kontagailu individuala, bere biltegian. Eta, pixka bat akaberei buruz hitz egiteko, nire proiektuan egur asko agertzen da, gozotasun eta hurbiltasun sentsazio hori ematen duelako, baina bebai, keinu bat egiten lehen zegoen muino menditziki honi, eta gero zeramika erabiliko da beharrezkoa den lekuetan, eta gaur egun dagoen eraikinak beirari garrantzi handia ematen denez, bebai erabiliko da beira proiektu honetan, terrazetan eta goiko zonaldeetan.
Infografietara pasatzeko, pixka bat orain, tur moduko bat egingo izuet barnealdetik, pixka bat azaltzeko, zelan izango litzateke bizi esperientzia. Lehenengo imagina, hau izango litzateke, eskilerak jeitzi ondoren, hau izango litzateke lehenengo imaginak, non alde batetik lehen aipatu dudan panela aurkituko genuke, hemen langile bat aurkituko litzateke eta atzean biltegia dauka. Ikusi alden bezala, egongela momentu honetan itzita egongo litzateke, pribatasun hori lortu ahal izateko. Hau izango litzateke egongela itzi hau, naiz eta leku txiki bat izan, pribatasun hori lortzen da, atzean ikus genezakegu gaur egun dagoen patioa. Eta helduko ginateke hall honetara, non bi puntuak ikusten dira, sukaldea zein egoteko lekua markatu. Behin sukaldera sartuta, aurkitu genezake, oraintxe bertan aipatu dudan pizarra hori antolamendurako eta espazioak beraien janaria gordetzeko, mikroginak eta beharrezko gauzak. Irudi honetan ikus genezaken aretoa nola leku guztietatik badirudi besarkatzen duela komunikazio zonalde hau. Beraz, lekurik beroena edo epelena izango litzateke proiektu honetan. Ikusi genezake nola bananduko litzateke hemen jangela eta hemen egoteko gela. Jarraituz, informatika gela, lehen aipatu dudan bezala, gestioetarako, aipatzea hemen egongo litzatekela larrieldatiko atea, barkatu. Eta, hau izango litzateke beste bista bat, non garrantzia gehiago ematen zaio egoteko zonaldeari, ikusi ditzakegu erdiko altzari hori, nola saiatzen den harmonizatzen, nola paretek badirudite nola besarkatzen dutela zonalde hau. Eta pixka bat amaitzeko, hau izango litzateke logelak, pixka bat bere kortinekin beraien espazio eduki ahal izateko. Eta azkenik, aldagelak eta komunak pixka bat ideia egin ahal izateko. Eta patio proposamen bat. Hau izan da guztia, nire proiektu honen ondoria da espero dela pertsona hauek leku polit edo gozo bat aurki izan ahala eta bigarren familia bat sortu. Espero gustatu izana eta galderari badokazue prest nago erantzuteko.